apaingarriak, ontziak, euren gauzak, euren tresnak. Ez ziren bizi trikuarrian. Ez. Lurperatu egiten zituzten hildakoak. Ikusten zuten hor, sartzen zituzten hor. Eta hildakoekin batera, euren gauza pertsonal. Horregatik agertu dira, eta museotan daude, eta Gasteizko museo, arkeologi museo ikusiko duzue. Eta ikusiko duzue trikuarri honi buruzko informazio gehiago ere. Bai? Bai. Galdera, zalantza? Galdetu emetik, ea zer esan duzun. Zer esan duz? Zertarako ziren, zertarako erabiltzen zuten. Ere esan. Zertarako? Animalia gordetzeko, ez da? Bai, eta buru batzuk horrela ikusten ditut. Hildakoak lurperatzeko, bai?
autobusera. Bai, pintxagura dakanak egin ezala pintxa hor, atzekaldean. Gaixoa, hile egingo da orduan. June. Bat eta bi bestean. Zu horretaz konturatzen zara, kotxea dagoela. Ikusten da, Ikusten da. Gara, ikusten du. Horreza baini. Atea genuen argazkia justu hartu azpian, eta baina urre asko. Bai. Lehenengo be. A ber, horretzi pasu hau. A ber, besteok atzera, baitxo non ikusiko duzue. Bai, bia. Kontuz bultzatu gabe. Hori kotxe hori sakarretara botadu norbait.
June, kontuz nu jartzen zaren. Hala, dana kartzelan. Dena kartzelan. Minik hartu gabe, tranqui. La bruja piruja. Con tus maquillarekin. Nekatuko zara, June, kontuz aurpegian eman gabe horrekin, Kontuz, golpe hartu gabe. Venga, eta gero kambio egin. And